gaurkoan San Martzaleetara begira jarriko gara berriro ere, eta gaurko honetan Alde Zaharra San Juan auzo elkartearen egoitzara gerturatu gara. Izan ere aurten bigarren urtez, tortilla irundarraren lehiaketa antolatuko dute, eta xehetasun guztiak ezagutzeko gurekin kameraren aurrean Junkal susperregi dugu, elkartearen partetik xehetasun guzti hauek azaltzeko. Beraz, lehenik eta behin Junkal, testuinguruan jartzeko konta iguzu, nolatan bururatu zitzaizuen tortilla irundarraren lehiaketa hau antolatzea? Tortilla irundarra kontzeptu bezala ezaguna da Irunen. Anaka kofradiak erabiltzen du, errezeta egite dute, baina pixkataratago jo nahi genuen eta pixkat informazioa bilatu. Eta badakigu sukaldari batek bere liburu batean, kozina tradizional baska edo holako izenburua zuen liburu batean, ezagutzera eman zuen errezeta bat, tortilla irunesa deiturikoa. Eta geho badakigu baita Urdanibia plazan bazegoela jatetxe bat, deitzen zala Irureta. Eta bertan baita tortilla berezi bat egiten zuten, tortilla Irureta bezala ezaguna. Eta ezin dituguna nahastu, tortilla irureta eta tortilla irundarra. Orduan, pixkat, atzera egin eta atzeko errezeta horiek berriz ez galtzearren, zeratik ez lehiaketa bat. Sukaldaritza lehiaketak oso ezaguna dira, exito asko dakate gure artean, eta tortilla irundarraren lehiaketa ondo ikusi genuen. Hori da, azkeneko edizioa, lehenengoa, hain zuzen ere, iazko urtean egin zenuten, jaien erdian, aipatzen zenuen, askotan horrelako lehiaketek jaien erdian arrakaste berezia izaten dutela, ez? Ez dakigu zer gertatzen den Irunen sukaldaritzarekin, baina ikusten dugu, San Martxoretan egiten den bakailu lehiaketakin, edo beste jaietan egiten dian tortilla lehiaketekin, exito dakate, jende asko juten da, eta orduan probatu nahi genuen, eta egia esan da, erantzuna oso positiboa izan zen, horregatik aurten ere hemen gaude. Horixe da, hain zuzen ere, lehenengo edizioa izan da, imaginatzen dut ez dela erreza izango ez, batean zerotik hasita, jada arrakasta izango duen ekimen bat sortzea. Hori da, zehatzean baita lana dago, erregistratu egin behar dezu, lehiaketa bezala, baimenak eskatu behar dira udaletxean, plaza hartu behar dezu, orduan beharrezko baimenak eskatu behar dira. Eta jaien atarian zaudenez, dena ez da erreixa ez da. Orduan, tramite asko daude, baina ilusioz eta gero erantzuna positiboa denean, orduan ilusioa handitzen da. Hori da, merezido azkenean. Eta aipatu dugu kasu honetan, lehiaketa antolatzeko aukeratutakoa tortilla irundarra izan zela. Patata tortilla denok ezagutzen dugu eta ondo dakigu zeintzuk diren bere osagaiak, baina kasu honetan osagaiak agian pixka bat ez ezagunak edo errezeta ez ezaguna izan daiteke. Orduan, azaldu iguzu pixka bat zertan datzan. Tortilla honetan ez dago patatarik. Ze batzuk aurrek urtean uste pataten bat ikusi zala, baina patataik ez daka. Dazka arrautzak, Baionako ordaiazpikoa, ondjoak edo perretxikoak, perrexila, ez daka berez tipularik. Kofradianakak uste bai jartzen dietela beraien tortillari, baina honetan ez. Piper gorria erabiltzen da baita. Olioa erabili beharrean txerri gantza erabiltzen da. Eta uste dut ez dagoela beste osagairik, baina agian zer azten zait. Normala, hainbeste osagairen artean, baina ikusten dugu berezia dela lehiaketa bere hortan, eta gainera nazioarteko lehiaketa bezala aurkeztu zenuten. Ez bakarrik publikoaren aldetik, ezik eta parte hartzaileen aldetik ere, lehenengo edizioa izan da, atentzioa deintuko zuela, ez? Azken finean askotan San Pedro eta San Martzial jaietako programa beti antzekoa izaten da, orduan berritasunak eskartuko dira. Hoi da, hasieran errepikatutakoa, positiboa izan zala, eta jende asko hurbildu zala, jende asko apuntatu zala. Egia da, 20 tortilla iteko postuak zeudela eta 16-17 egin zirela, baina hori ere oso positiboa da, erdia baino gehiago bete genuen. Orduan, eta nazioartekoa, endaia hor dakagulako, edo agian Espainiatik norbait etorri nahi du. Horixe da, azken finean hori zerbait berria zen, eta ez dakit aurtengo edizioera begira, jada bigarrena izango denez, berrikuntzarik duzuen, zerbait aldatuko duzuen, edo aurreko urtekoaren lerro berean mantenduko zareten. Printzipioz lerro bera jarraituko dugu, epaimaila aldatuko da, segurenik,
baina azken finean nondik norakoa berdina izango da. Eta konta iguzu, noiz eta non egingo da, zeren imaginatzen dut ja jendea irrikaz egongo dela, ez? Bai, ekainak 15 izango da, igandea, goizean zehar. Uste 11 aldea hasiko diela, hori ez dakit ziur. Bale, baina, bueno, goizean zehar izango da. Eta konta iguzu, orain xetasunetan sartuko gara, pixka bat, noiz eta non egingo da lehiaketa hau, eta izen emateari begira ere, zeintzuk izango diren jarraibideak. Bale, San Juan plazan izango da, ekainaren 15ean, goizean, 11-etatik ordu batak bitarte, eta izen ematea irekia dagoia da, eta ekainak 8 arte, gaueko 8etan itxiko dugu. Lehenbiziko gehi pertsonak sartuko dira, besteak, gehatuko dira hola erreserba zerrenda batian edo, badazpada. Eta aldaketarik baldin balegoke gure sare sozialetan jarriko genuke informazioa, eta oso garrantzitsua da izen emateko gure e-mailera bidali beharko dezutela e-mail bat, zuen datuekin. Eta konta iguzu, parte hartzerako momentuari begira pixka zeintzuk diren bakoitzak eraman beharreko gauzak, zuek jarriko dituzuenak, parte hartzaiek jakin dezaten bat ez. Bale, mahaiak udaletxea jartzen ditu, eta osagaiak eta erabili behar diren tresna guztiak partaideen esku. Beraiek jarri behar dituzte etxetikan. Hori da, azken finean, elkarrizketa amaitzeko esan dezakegu guztia auzo elkarteetatik eta Irungo elkarteetatik bai jaietako programa osatzeko egiten duzuten lanaren parte dela, ez? Azken finean parte garrantzitsu bat, baina baita ere atzetikan lan bat eskatzen duena, ez? Bai, hori da, bai. Asko eskertzen dizugu kontatutako guztia, Junkal, mila esker, eta oso ondo jun dadila bigarren edizio hau. Mila esker, zuei.